46 aterpe klimatiko egongo dira Gernika-Lumon herritarrak musturreko berotik babesteko. Udalak hala adierazi dau elai aretoan aurkeztu daben espazio irisgarri, fresko eta hurbilak defeni duten dauzan prozesu parte hartzailaren ondorioak entzun ostean. Temperaturen igoera eta bero boladen maiztasuna ez dira urruneko hipotesi bat Gernika-Lumoko udalaren arabera. Uri bizitza baldintzatzen dauen errealitate bat dela azaldu dabe. Ondoko oial horregaz, udaleko ingurumen sailak atzo aurkeztu eban, Gernika-Lumoko elai aretoan etorkizuneko babesleku klimatikoak, hau da aterpe klimatikoak sarean, definiduteko sustautako prozesu parte hartzailearen ondorioak. Sare hori prebentzio azpiegitura bat dala zehaztu dabe eta musturreko beroak herritarrengan batez be kolektibo haulenengan izan daikesan ondorioak murrizteko pentsaua dauala aipatu dabe. Proiektuak planteetan dau, sare bat sortzean, udalerrian zehar banatutako 46 espazioz osotua dagoena. 36 kanpoko aterpeak direnak, batez be parkeak eta itxala landaredia zein aideztapen naturala daben plazak, barruko 6 aterpe, baldintza termiko erosoak dabesan eraikinetan kokatuak daudenak, eta 4 espazio potentzial etorkizunean, hobekuntzak edo akordioak eginez, sarean sar daitezkenak. Fitxa horrek seinalekaz identifikauko dirala aipatu dabe eta informazio liburuzka batean jasoko dirala. Liburuzka horretan, kokapen planoak eta bero boladei aurre egiteko gomendioa jasoko dirala aipatu dabe. Gernika-Lumoko ingurumen zinegotzia dan Jon Lejarragak azaldu dau, sarea ez dela larrialdiko konponbidea, prebentzinorako eta zaintzarako eguneroko tresna dela zehaztuz. Klima aldaketa dagoeneko gainean dugun fenomenoa da. Gure bizitzetan eta osasunean geroz eta eragin handiagoa duena eta nahitaezkoa zaigula egokitzeko neurriak hartzea. Egoera honetaz jakitun, Gernika-Lumoko udalbatzak 2019ko irailaren 25ko osoko bilkuran aho batez larrialdi klimatiko egoera deklaratu zuen. Udalerriko egoeraren diagnostiko bat egin ostean, 2023 urtean klima aldaketa apaltzeko eta hartara egokitzeko Gernika-Lumoko plan integratua osatu eta onartu zen. Plan honek udalak gauzatu behar dituen ekintzak zehazten ditu, eta horretan gabiz azkenengo urteetan. Energia auditoritzak egin ditugu energia kontsumo handienak dituzten udal eraikinetan. Efizientzia energetikoa hobetzeko aldaketak egin dira. Baita, energia berriztagarriak martxan jartzeko proiektuak lizitazioan dekoguz. Santanape kiroldegian 272 plaka fotovoltaiko jarriko duguz, hurbileko energia sortuz. Oraingo honetan, babesleku klimatikoen sarea osatzeko lanei ekin diegu. Proiektu honi esker, Gernika-Lumoko kanpoaldeko zein barnealdeko gune freskoak identifikatu dira, bero handiko egunetan herritarrentzat eskuragarri egongo direnak. Gune horiek konfort termikoa eskaintzeko gaitasuna dute. Uda garaian zabalik egongo dira eta doakoak eta irisgarriak izango dira herritar guztientzat. Eta horri esker, eraikin estrategikoak sartu ahal izango direla aipatu dabe. Bakearen museoa, Batzarretxea, Euskal Herria museoa edo gaur egun babesleku potentzial munduan katalogatuta dagozan udalerriko hainbat eleiza. Jon Lejarragak aipatu dau, proiektu honek ez dauala osasun arreta ordezkatzen, baina arrisku egoerak saiestu eta musturreko beroaldietan lehen lasaitasun espazioa eskaini daikiela azpimarratu dau. Holan, aurkezpenak ekarri eban herritarren entzutetik klima egokitzapena uri plangintzaren erdiunean kokatzen dauen sare baten zehaztapen teknikora igarotzea dabe helburu Gernika-Lumoko udaletik. Etorkizuneko babesleku klimatikoak, ate sarea delakoa, definiduteko sustautako prozesu parte hartzaileko hitzaldean aritu direnekin eta ondorioak aztertu dabezenekin egonda Oizmendi Telebista, klima aldaketaren nondik norakoak, dauden ekintzen ezagutza, bero boladak daudenean egin beharreko euren gomendapenak zein ondorioak aztertu eta azpimarratu dabez. Diotenez, kale lana egin baitzuten.
Bueno, klima aldaketaren aurrean daukagun inpaktu nagusienetako bat, bai? Ibai uholdez gain eta lehortez gain da, bero handiko egunetan, temperatura igotzearen ondorioz, giza osasunean jasan ditzakegun inpaktuak, bai? Hortaz jakitun, Gernika Lumoko udalak 2023 urtean klima eta energia plana onartu zuen. Klima eta energia plan horrek dauzka berotek efektuko gasak gutxitzeko zenbait ekintza, eta baita klima aldaketak sortuko dituen inpaktuetara prestatzeko eta egokitzeko beste zenbait ekintza. Babesleku klimatikoen proiektua 2025ean hasi zuen eta da hain zuzen egokitzapen ekintzaren adibide bat. Babesleku klimatikoi esker, bero bolada eguna dauzkagunean edo bero bolada epealdiak edo dauzkagunean, horiei aurre egiteko eta fresko mantentzeko, konfort termikoa mantentzeko, udalak herritarren esku uzten dituen eremuak. Batzuk barrukoak dira eta beste batzuk kalean topatu ditzakegu, adibidez, berdeguneak. Eta horien inguruan hitz egiteko, nire lankideak hainbat azalpen emango ditu. Babesleku klimatiko hauek identifikatzeko, kale lana egin genuen, eta junginen pixka bat, bete beharreko baldintza zehatzak betetzen zituzten eremuak identifikatzen, ez? Baldintza nagusietako bat irisgarritasuna izan da, herritar guztientzako irisgarriak izan beharko dira babesleku klimatiko hauek, eta horrez gain, batetikan freskotasuna edo konforme termikoa eduki behar dute, eta eserlekua, hau da, nolabait eserita eta lasai egoteko eremuak izan behar dira, eremuak, bai barrukoak eta bai kanpokoak. Orduan, bizkate auzoz auzo junginan, alde batetikan hegoaldeko, lau eremutan manatu genuen udalerria, hegoaldea izan zen eremuetako bat, erdigunea bestetikan, gero Errenteri eta Lorategi ere bisitatu genituen, eta bestetikan amaitzeko Santa Ana edo iparraldeko eremua. Eta eremu guztien artean, guztira, 36 kanpo babesleku identifikatu genituen, eta barruko, hau da, eraikin publiko izango lieken 6 babesleku klimatiko barrukoak, bai? 6 hauetan, baldintzak, bete beharreko baldintzak ere, alde batetiken irisgarriak izatea eta doako sarrera izatea, herritarrentzako, hori bermatuko da. Eta bertan topatuko dute bai fresko egotea eta baita eserlekua ere. Ur puntua egotearena, beharrezko baldintza ez da izan oraingo honetan, baina bai saiatuko dela udala, nolabait eremu ezberdinetako iturriak irekita mantentzen. Eta pixkatu hori izango litzake, ez dakit zerretaztu duten. Laster babeslekuen kanpoan seinale bat jarriko da, seinaleztatu egingo dira, jendeak jakiteko, herritarrek jakiteko, zeintzu diren herrian, Gernika Lumoko udalerrian dauden barruko eta kanpoko babeslekuak. Eta hori da proiektua. Eta hori da, eta liburuska bat, folleto bat argitaratuko da aurki, eta bertan planoetan ikusi ahal izango dira, kokatuta egongo dira, kanpoko eta barruko babesleku guztiak herriko auzo ezberdinetan. Protokoloarena komentatzen dugu. Esan dugun bezala, barrukoak diren babesleku klimatiko hauek, herritarrenganako irisgarritasuna bermatu ahal izango da, bero boladetan eta bero askoko egunetan udalak protokolo bat ezarriko duelako. Protokolo horren arabera, udal eraikin hauek irikita egongo dira eguerditik hasi eta atxaldera bitarteko orduetan. Eta horrek bermatuko du azkenean herritarrak babesa lortzea.